Gaurtik aurrera Euskadiko jaioberrien gurasoek poza bikoitza jasoko dute beren seme-alaba jaiotzean. Bularretik mintzora programari esker ume txikien gurasoei bi opari egingo zaizkie. Alde batetik oinarrizko material didaktikoa oparituko zaie. Opari honekin lortu nahi dena da gurasoa konturatzea aurra jaiotzen den unetik zein garrantzizkoa den irakurketaren naiz kantaren lanketa. Opari gisa, zehazka, kantak, eskujolasak, ipuinak eta poesiak biltzen dituen CD liburua emango zaie ospitalean. Beste aldetik, 4 urte dituzten haurren gurasoei CD liburu berri bat oparituko zaie, beste CD liburuaren jarraipena izango dena. Gaur hemen aurkezten ari garen Bularretik mintzora bezalako proiektuek ezinbesteko garrantzia dutela euskara hasi eta errotu dadin. Izan ere, programa honen bidez, haur txikien gurasoei bi opari egingo zaizkie. Batetik, jaioberrien gurasoei ospitalean bertan emango zaie oparia, zehazka kantak, jokoak eta ipuinak biltzen dituen CD bat, eta bestetik, 4 urte dituzten haurren gurasoei egingo zaie oparia, ipuinak, kantak eta poesia biltzen dituen CD liburu bat. Bularretik mintzora bezalako programak bere biziko garrantzia dute aurre irakurtzen ematen zaienean, haien garapen intelektualean, emozionalean, sozialean eta hizkuntzarenean positiboki eragiten baita.